Gaur egun badaukagu programa pilo bat pantalla kapturatzeko, bai programak Windows barruan ejekutatzeko, bai online aplikazioak egiteko. Baina gehienek mugaturi daukate denbora, 5 minututan normalean. Hemen frogatuko dugu bat, TechSmith, Screencast, mugarik ez daukana. Bere doan kontuan, 2 giga uste du gordetzen, nahiko, 2 giga baitare hilabete bakoitzean deskargatzeko, nahiko baitare, eta egite ditugun bideoak urte batean gordetzen ditu. Orduan nire ustez, doan kontua nahiko ondo da. Bale, utziko dizue gero linka, baitare bideoan, horri honetara joateko. Hasiko gara free kontuarekin, doan kontuarekin, ni zuzen joan naiz, zuei lehenengo aldiz aterako zaizue erregistratzeko eta bi aukera izango dizue. Horrian erregistratu edo Googleekin erregistratu. Normalean egiten baduzu Googleekin, arinagoa eta arazo gutxiago. Ni baneukan hemen bideo bat, baina egingo duguna orain izango da, hastea launch capture. Hemen hasiko da zenbatzen berantza, eta ez da hasiko programatxo bat deskargatu behar delako. Orduan hemen deskargatuko dugu, download uninstall, gordeko dugu eskriptorioan adibidez gero ezabatzeko. Eskriptoria ondo dago gordetzeko gauzak gero ezabatzen baditugu. Baina hor gordetzeko nik gomendatzen dut beti oso gutxi izatea. Venga, setup eta hasiko gara. Instalatuko dugu programatxoa, eta behin instalatuta, harina izango da, eskriptorioan izango dugu, eta hortik bertatik abiatu programa. Bale, ematen du ja instalatu dela, hemen daukagu, TechSmith Capture, bale, esaten digu berriro sinatzeko, egingo diogu sinin, eta esango diogu, bueno, hori badauka ja kontua, baina berriro zuei eskatuko dizue kontu bat. Nik egingo dut daukadan kontuarekin, eta, bale, banago barruan. Orain frogatuko dugu, itxiko dugu berriro, eta orain bai, ejekutatuko dugu kapturatzeko normal. Erringo dugu kaptura bat, hemen agertzen zaigo betiko laukia, eta hemen baditugu, ezaugarriak edo. Hemen normalean utziko dugu dagoen moduan, eta hasiko gara kapturatzen. Bale. Klik egin, eta hemen baditugu aukerak. Tamaina, normalean da, hau da, niko da indakoa erresoluzioa, irudi bat kapturatu nahi badugu, bai jazta, sakatzen dugu kamaran, eta badaukagu, eginda, edo bideo kapturatu nahi badugu, hemen izango dugu beti bezala aukera kamara erabiltzeko ala ez, eta soinua kapturatzeko. Mikrofono eta bat. Eta record system audio baitare. Kapturatzeko ordenagailuaren soinua momentu batean beharrezkoa baldin bada. Hemen aldatu aldugu tamaina, baina normalean beti izango da pantalla handia eta hasiko gara grabatzen. Hasi da grabaketa eta orduan egin behar dugun gauza bakarra amaitzen dugunean izango da botoi honetan gelditu. Amaitzen dugunean, geldituko dugu, botoi honetan, stop. Eta badaukagu kaptura eginda. Bale, behin eginda, egingo duguna izango da, upload to screencast. Bale, badago igotzen, eta momentu batean, hor daukagu ja esteka, kopiatu aldugu esteka, eta ok. Bale, badaukagu ja
eginda, itxi dugu, eta esteka jartzen badugu hor bertan, ikusiko dugu bideo. Hemen daukagu konpartitzeko edo partekatzeko botoia URL-ren bidez edo kode bat txertatzeko web orri batean edo site batean. Gure kontuan, noski baitare, egongo da bideo hori gure kontuan salbaturik. Eta hemendik ere deskargatu hartu. Behin eginda lehenengo pausoak, noski, hurrengoa ja asko zerrezagoak izango dira. Ejekutatuko dugu programa eta hortik bertatik bideoak egin.